Lehenik eta behin eskerrak eman, antolatzaileei, bertaratu zareten guztiei ere bai, eta sarean jarraitzen gaituzten hori ere eskerrak. Eta lehenik eta behin esan nahi nukena da, gogore badela niretzako hemen mailontan ondoan dudan ikerlaria aurkezten egotea. Bera Eneko Iriart da, Arkeoziantz Bordele laborategiko kide, Bordele Montañeko Unibertsitatean, arkeologoa eta numismatikalaria batez ere. Bera Europa zeltiarraz, ekonomiaz eta aintzinako txamponez ari izan da, hainbat lanetan, artikuluetan, hitzaldietan eta liburuetan. Eta bera Bordele Montañeko Unibertsitatean 2014an doktoretza lortu ondoren, doktoretza ondorengo ikasketak, ikerketa kontratuak, Pariseko École Normale Supérieure Marseilleko Unibertsitatean iragan zituen. Casa de Velázquezeko partaide ere izan da, Madrilen 2016an eta 2017an, azken urte hortan bertan, Josep Deixelet Europar saria ere lortuz. Eta gaur egun, Europa kontinentalean, lehen hirien agerpena nola gertatu zen ikertzen ari da. Kristo aurreko 3. mendean, batez ere aglomerazio irekien kasuekin. Bestalde, Dordoñan, Lapeius, Burdinaroko aztarnategian, zuzendari bezala dago, bertako jarduera arkeologikoak zuzentzen, santutegi zeltiar baten indusketan, besteak beste, eta batez ere gaurkoan, ongi ezagutzen duen gai baten inguruan mintzatzera heldu zaigu. Izan ere, bere tesian, masterrean ere bai, baina tesian bikain landu zituen, praktika ekonomiko eta monetarioak Ebro eta Xagant artean, Kristo aurreko 5. eta 1. mende artean. Eta beraz, Burdinaroan, Basko Jakitaniar eremuko eta bere inguruko txamponen inguruan, eta baita Pirinioez gaindiko populuen edo herrien berezitasunen eta kontaktuen inguruan mintzatzeko, ikerlari ezin hobea daukazu hemen zuen aurrean. Beraz, eskerrak eman zurire bai, Eneko, eta gozatu denok. Bueno, hasteko, egun on deneri. Mil esker Mantxin, aurkezpen horrentzat, niretzat ere, hori bat da, aurkezpen hori zuk niri egitea. Nahi nuen lehenik esan ze plazerra den, ze poza den niretzat hemen izaitea, Donostin, hegoaldean, Arantzadi elkartea komitatu da. Badu, ez dakit, 5-6 urte bazkidan izala, eta azkenean posta naiz izigarri hemen etortzea, asko segitzen ditutalako, Oianeren lanak, Zalduan, Matxinenen lanak, Irulegin, eta aspaldiko partez ere Xavier Peñarreberen lanak, 20 urte bat ezagutu nuen Gasteizen ikasle nintzelarik, Praileitz industen ari zelarik, eta hemen hasi nituen, egualdan hasi nituen nire estudioak, 21 urte jadanik, eta plazer handi bat hemen izaitea zuekin, euskaraz mintzatzea ere, esperot ez dela sobera erdoildua izanen, nire iparraldeko euskara, eta beraz, hemen okasiona bada, pixkat erakusteko zertan dauden nire eta gure ikerketak txamponeri buruz. Beraz, idatzita bezala, asmoa zen gaur, Baskoi Akitaniar eremuen txamponetaz mintzatzea, baina ikusiko duzuen bezala, saetiko naiz pixkat, eremua edatzea eta begiratzea batzutan Europa aldetik zepasten den, Galia aldetik zepasten den, eta baita ere, pixka bat Iberiar penintzula aldean. Hasiko naiz, aurkezpen txipi batekin pixkat ikusteko nundikan mugitzen giren, zein diren populuak, garai hortan bizi direnak eremu zabal hortan, eta beraz horrekin hasiko naiz. Beraz, hemen bauzue lauki hori, beraz, izanen da gure eremua, hemen
mugituko gira, minuto horietan, kasikoren bat etortzen den horren hortan. Eta hasten naiz, karta eskematiko horrekin ikusteko pizkat, bueno, 5. mende eta lehen mende Kristo aurrean, zein diren, beraz, eremu kultural handi horiek. Beraz, ikusten duzun bezala, bueno, gorriz agertzen da keltiar eremu zabal bat, Europa kontinental gune hortan, ere aurkitzen ditugunak Iberiar penintsulan, eta batez bada keltiar Europar horiek manifestatzen dira bautelakotz kultura amankomun bat, material aldetik, esan nahi du adornoak, esan nahi du keramikak, txamponak, bueno, eta ere hizkuntza amankomun bat, keltiarra, hortako deitzen ditugu keltiar eremu hori, Europa keltiarreko dazgune hori, keltiberio eremua pixkat ezberdina da, baina ere badira linguistiko aldetik harremanak atxematen direnak. Iberoak ere, Kataluniatik Andaluzia aruntz edatzen direnak, ere badituzte errazgo kultural ezberdinak eta keltiarri buruz, eta hortikan ibiltzen direnak ere, eta haien artean akitanoak, ero basko akitanoak, oraindikan bereziak direnak, eta orain zehaztuko ditugunak. Bueno, eta ikusiko dugun eremu hortan, interesa dena ere, da ikustean hola, kultural aztarna guzi horiek eta rasgo guzi horiek nola nahasten diren, eta nola manifestatzen diren txampona aldetik, eta ere arkeologiko aldetik. Bueno, ikusiko zehatuko gira pizkat horren ikustea. Baina, ongi da ukaitea espirituan, gune hori, gune komplejo bat dela. Horri gehitzen bali diogu baita ere, badirela komponente atzerritarrak, grekoak, hemen Mediterranea aldean ukanen ditugu bi kolonia, bi hiri greko hor finkatzen direnak, Emporion, Rode, gero mintzatiko nahi zaietaz. Pizkanaka Erroma ere etortzen da, jartzen da eta zabaltzen da gune hortan, eta geopolitiko aldaketa asko izanen dira. 3., 2. eta lehen mendean Kristo aurrean poliki Erromaren importantzia eta influentzia hor garatuko da, eta Erroma imperio kakotxan partean integratu izanen da, Erromatar provintziak bilatuko dira ere muguzi horiek, eta ere Kartago noski 2. mendean eta 3. mende bukaeran arlo importante ukanen duena gune hortan, 3. mende bukaeran, Kristo aintzi. Noski hor mintzatu gira eremu zabaletaz, keltiar Europa, keltiberoak, iberoak, baskoak itainak, baina begiratzen bai madugu hori bizkat zehazki, ohartzen gira hainbat etni eta bodere ezberdin badirela gune hortan, mosaiko bat, etnikoki. Gauza gutxi badakigula, etni horiei buruz, Pliniok, Estrabonek, Kesarrek ere, beraz, idatzi dutenak ero gregoz, ero latinoz, esaten digute justuki badirela populu ezberdin asko eremu hortan, baina gutxi esaten digute populu hori buruz, batzutan idu bakarrik haien izenak azpimarratzen dituztela, konsonantzia barbaroa bakarrik azpimarratzeko, baina gutxi esaten digute haie buruz. Bestaldetik ere, esan dugun bezala kultura eta hizkuntza esparu desberdinak dira, baina ez dira ikusi behar esparu horiek esklusiboak bezala. Nik uste dut pixkat gaur egun bezala, jende horiek, bueno, 2-3 kulturen artean bainatzen zirela, berba hizkuntza ezberdinak ere mintzatzen zituzten, ikusten da antroponia aldetik, bueno, eta Gorrotxategik landu dituen idazteetik eta ikusten dira jende horiek nahasten direla eta segurazki hizkuntza ezberdinak ere manejatzen dituztela. Beraz, ez dira kulturak esklusiboak bezala ikusi behar eta ideia izanen da ere txamponak ikustaz zer agertzen diguten nahasketa kultural horieri buruz. Bez, esatu nuen bezala, bueno, badakigu badirela komponente kultural ezberdinak, etniak, poder ezberdinak ere, baina gutxi dakigu tekstu grego eta latin hori esker gutxi digutelako. Beraz, hortan, arkeologia noski da elementu fidagarriena gehiago jakiteko populu hori buruz.
arkeologiko azterna guziak berdira noski zehaztu, baina ni gaur mintzatiko naiz txamponeri buruz, eta hemen azpimarratu zertako txamponak garrantzitsuak diren ere, eta ze informazione tipo ematen aldiguten populu horieri buruz. Txampona noski gaur bezala ikusten duzue, oraindikan baditugu txamponak gure sakeletan, oraindikan gutxi hau, pixkanaka gutxi, baina ikusten dugu txamponak baduela indar simboliko azkar bat. Eta gainean diren irudiak gaur egun ere asko esaten digute gure gizarteari buruz eta mezu politiko eta simboliko hori buruz. Gauza berdintxu bat gertatzen da dola 2000-2005 urte. Gaur gure txamponak eremu zabalak estaltzen badituzte, garai hortan podere tipi guzi horiek potentzialki txamponak bazituzten, beraz, ere laguntzen digute jakiten hori ikertzen ze podere zegoen ze lekutan eta nola manifestatzen zen, beraz, izen gibel horien, zer ditut izenako, eta izen horien gibelean ikertzen bari maitugu txamponak, behar da ikusten ditugu gauzak marrazten dira pixkat ezberdinki eta zehatzago. Eta beraz, informazioak ematen digute txamponak ikertzen ditugularik errealitate etniko eta politiko hori buruz. Ikusiko duzu pixkat nola gure lanak antolatzen diren, horien gibelean, erakutsiko dizkizuet txamponak, mapak, asko, horien inguruan badira base de dato handi batzuk, uste dut, elkarrekin lan egiten dugu, beste ikertzaile batuekin, hor baitu kasik 500.000 milioi bat txampon base datu horietan, eta noski denbora asko da, datu horiek bata eta bestea sartzea elkarrekin, baina holako kopuru handi bat dugularik estatistikak eta mapak egiteko argitarazten dituzte beste mota batez errealitate guzi horiek, pixkat. Hortaz izango naiz. Gauza batzuk desagertu dira nire, gauza batzuk idatzen dituen eta ez dira agertzen. Nahi nuen esan ere, alde batetik bai, txamponak baute erabilpen ekonomikoa, baino ez bakarrik. Txamponak gaur ere bezala erabiltzen aldira beste harreman batzuetan. Adibidez, erromara joaten girelarik, botatzen dugu txampon bat Trebiko iturrirat, ez? Hori ez da bat ere ekonomiko mekanismo bat. Eta behar da ere, ukan espiritudan, azternatik batean, ero arkeologikoki txamponak aurkezten ditugularik, txamponek ere ukaten dituztela, alde guzi horiek ere. Eta sozialki baita ere, ezkontzetan, ero diplomatiko oparietan ere parte hartzen aldute txamponak eta ez bakarrik gauzen erosteko. Baina ere, gizarte batean harreman sozial horiek mantentzeko baita ere. Hori ere, nenuke esan, txamponak agertzen bali madira 3. mendean Kristo aintzin, ez da gutxi gora bera hortikan ibiliko gira, 3. mendea Kristo aintzin, saiatuz ulertzen nola eta ze moduz agertzen diren lehenbiziko txamponak, lehen baziren beste diru motak, ero beste objektu motak, harreman sozial horiek, ero jainkoekin harremanak antolatzen laguntzen dituztenak. Beste objektu simbolikoak, batzutan zailtasunak baditugu arkeologikoki ikusteko, zein ziren objektu horiek, baina behar daukan ere ideian, txampona agertu aintzin, beste moneda tipo batzuk bazirela, eta alde hortatik txampona ez da iraultza handi bat, baina poliki sartzen da, mekanismo, dinamika batzutan, jadanik existitzen zirenetan. Beraz, hori ere buruan berda mantendu. Txamponak ikertuz, noski, ekonomiko aldetik asko esanen digu, beraz hori ikusiko dugu, zein harreman ukaten dituzten lurralde batzuek beste lurraldeekin, baina baita ere eragin kulturalak, eta ikusten dira influentziak marrazten direnak, tipologikoki adibidez, ikusten bari maitugu saklean ditugun euroak, Alemaniako euro bat, Espainiako bat, Italia bat hartzen bari maitugu, ikusten dugu hori dena eremu kultural amankomun baten dela, ez? Noski hori dena badakigu. Baina, garai hortan, holako gauzak iadanik hasten dira marrazten baita ere, ekonomiko gune amankomunak,
beraz harremanak gilan badira, jadanik duela 2000 urte, harreman ekonomikoak, gero kontratuak, segurazki, olako gozak. Beraz hori dena ere aztertzen aldugu. Eta gehiago, beraz, nahi non bakarrik bizpahiru gauza tipi horiek zehaztu, eta orain, ara gutxi gora bera ze bide saiatuko nizan hartzea mintzaldi hortan. Lehenik, idei leiteike, beraz, txamponen jatorria ikertzea, ikusteko nola agertzen diren lehenbiziko txamponak, esan dutan bezala, eta ze forma hartzen duten. Lehenbiziko txamponak greziarrak izanen dira, eta gero pixkanaka lekuko populuek hasiko dira, beraz, txampon horien jotzen, haien txamponen jotzen. Bigarren parte batean ikusiko dugu nola txamponaren erabilera garaitzen den, eta esan dut nola zein den bere garapena, nola poliki eskualdeek haien nortasuna finkatzen duten, eta azken parte batean, saiatu gura pixkat ikusten, Pirinioen bi alderdietako harremanak zenolakoak diren, eta ikusiko dugu alare badirela ezberdintasunak ipar eta hegoaldearen artean. Lehenbiziko txamponak. Txamponak, jadanik esaldi bat esateko agertzen dira Kristo aurreko 7. mendean gaurko Turkian, Lidian, eta kasi momentu berdinan Txinan eta baita ere Indian, 7. mendean Kristo aurrean. Gure eremuan, hemen ikustu duzu Mediterraneo, lehenbiziko txamponak agertuko dira, 6. mende bukaeran, Marseillan eta Emporionen. Emporion beste hiri greziarra, beraz, Katalunian finkatu dena. Hor puntu horriak erakusten dute nun aurkitu diren Emporioneko txampon horiek 5. eta 4. mendean joak izan direnak. Esan nahi du 5. eta 4. mendean gune guzi hortan aurkitzen ditugun txampon bakarrak dira Emporion eta Marseillako txamponak. 2 mendez, 200 urtez, lekuko jendeak, iberoak, keltiarrak, jende horiek, ez dute haien txamponik eginen. Beraz bakarrik txampon greko horiek ditugu atxemanen. Nun ibiltzen dira? Pentsatzen alin ginoen bezala logikoki, Emporionen inguruan ikusten ditugu puntu gorri horiek, han aurkitzen dira lehenbiziko txamponak. Baina baita ere ikusten dugu Pirinioen iparralde hortan, Errekaren, ibaiaren bazterrean, eta Languedok gune hortan ere aurkituko ditugu iparraldeago txampon horiek. Beraz, esan nahi du, lekuko jendeak, hor, egiazki dira indigenoak, esanen dugu, keltiarrak, ero iberoak, ero biak, hasten dira, txampon horien erabiltzen, ez dira hienak, baina greziar txampon horien erabiltzen. Berde itxoin, 200 urte geroago, Kristo aurreko 3. mendea, ikusteko, beraz, lekuko lehenbiziko txamponak. Hor, zuen ezkerrean bazintuzten Emporioneko lehenbiziko txamponak, ikustuzu, txipiak dira, bautela auki bat gibilean. Hor, beraz, jauzi bat egiten dugu denboran, 200 urte geroago, 3. mendean gira Kristo egintzin, izuzue gorriz Emporioneko dragmak dira, ikusuzue marrazkian nola pixkat aldatu den, berez ikusiko ditu aurpegi bat, zaldi bat, eta puntu urdinak dira keltiar, ero iberiar lehenbiziko txamponak, puntu urdinak. Imitazionak dira, imitatzen dute egiazki greziar modeloa. Zer ikusten dugu, lehenbiziko indigeno txamponak dira puntu urdin horiek, ibiliko dira beraz Languedok eskualde zabal hortan, nun lehen originalak puntu gorriak baziren. Esan du, bada egiazki batek besten leku hartze dute ordezkatzen dituzte originalak zirkulazioen. Beraz, egiazki zerbait pentsatuta ero antolatuta dela egiazki gertatzen ari dena garai hortan. Galdera bat hemen, pausatu behar duguna da, zertako 200 urtez bakarrik izan ditugu greziar txamponak gune guzi hortan. Askotan pentsatu dugu hori zela arkaismo bat, eta beraz indigenoek ez zutela, lehenean bizi zirela eta ez zutela ekonomikoki, nola esan nahi dut, arkaismo bat zela, ez zutela ekonomiko baldintzarik txamponen sustatzeko, ero haien txamponen jotzeko. Nire ustez ez da arkaismo bat bezala ikusi behar hori,
Segurazki haien gizarteen ekonomia eta sozial estruktura beste mekanismo batzuk bazituen, eta nire ustez argiki ikusten zuten txanpona bezalako objektu bat haien gizartean sartzen bari mazituzten, haien estruktura soziala berbada aldatzen altzula olako objektu batek. Eta beraz, nire ustez egiazki zerbait nahita da haien partez, txanponik ez egitea hainbeste denboraz. Beraz, gehiago erakusten du gizarte horren azkartasuna, oreka ekonomiko baten bidez, arkaismo bat baino. Esan dizut, batzutan begiratuko dugu pixkat zabalago, Europar eskalan, eta interesantea da nire ustez ikus dezazuen, beraz hor gira momentu hortan, Kristo horreko 3. mendea, eta Europa guzian, momentu hortan, 30 urte, momentu bat da, Europa guzian lehenbiziko txanponak agertuko dira. Eta denetan ukanen dugu mekanismo berdintsu bat. Esan nahi du, Europako lehenbiziko txamponak kontinental gune zabal hortan, ez dira izanen sorkuntza originalak, ez dituzte ex nihilo eginen haien txamponak, Europa guzian imitatuko dituzte Mediterraneoan jadanik ibiltzen diren txampon batzuk. Kontzienteki sartzen dira jadanik balorea eta simbolika bat duten sistema batzuetan. Ez daki ikusten duzuen agertzen bali madut, baina ez dut uste. Ez daki nola egin. Nahi nuen erakutsi baina ezin dut. Bueno, ez da grabe. Hora eginen dut, beraz. Ikustu duzu adibidez Galiaren parte gorriz erakutsi dutan Galiar parte hortan. Hor, Mazedoniako txamponak dituzte imitatuko, Filipo bigarren txamponak, beraz, Alejandro III Alejandro Handiaren aitaren txamponak. Europa erdialdean eta Europa ekialdean ere izanen dira Alejandro Handiaren txamponak imitatok izanen direnak. Galiaren hegoaldean ikusiko dugunez izanen dira Rode eta Emporionen txamponak imitatuko dituztenak. Italiaren iparraldean eta Rodano errekaren inguruan Marseillako txamponak dituzte imitateko. Eta, mekanismo horiek bizkat Europa guzian. Irringarria dena da ikustea, beraz, eremu zabal batzuk sortzen direna, agertzen direna, eta argiki marrazten dutena baita ere iparrean urrezko txamponak imitatzen dituztela, eta hegoalde batean gehiago direla zilarrezko txamponak imitatuak izanen diren. Eta hori ere ikusiko dugu, nahita egina den, ero ez, ero kasualitatez. Beraz, orain pixkat hurbildiko gira hegoalderuntz, gure eremurat, mintzatu naiz Rodez eta Emporionez. Rode zuen ezkerrean, ikustu zuen, beraz, estilo horiek, iazki greziar klasiko estiloak dira, beraz, Rode txamponek baute emazte buru bat hanbersoan, eta errebersoan motibo pixkat berezi bat, iduritu gurutze bat, ez daki, ikustu duzuen zer den, da arrosa bat, baina azpitik ikusia. Bada adarra eta petaloak, eta rosan noski referentzia egiten duna, beraz, greziar hiriaren izenari. Eta bestaldetik, beraz, Emporioren txamponak. Baina, bi txampon mota, dragmak dira, txampon horiek egiten dituzte 4,8 gramo, dragmak dira, baina txampon zaharragoak, ezkerrekoak eta pixkat berriagoak, zuen eskuina atxematen dituzuenak. Ezkerrekoetan ikustu duzue bauzuela zaldi bat zutik, gainan Victoria batekin. Pentsatzen dugu ikonografia hori puniko influentzia batean sartzen dela. Eta beste momentu bat, segurazki bigarren gerla punikoa eta gero, esan nahi du Kristo horreko 3. mende bukaeran, agertzen dira txamponoiek, zuen eskuinan dituzunak, Pegaso bat aurkezten dutena, eta Emporiton lehenda gregoz, beraz, azpian. Pegaso noski, beraz, greziara influentzia manifestuta uzten duena. Beraz, hor nahi dituen erakutsi goitian
originalak, txampon, greziarrak, eta azpian nola ze forma hartuko dituzten lekuko lehen txampoinak. Zuen ezkerrean zari ditut, beraz, Galiako erroderen drakmaren imitazioneak. Kustu zuen lehenik, aski hurbildik segitzen dituztela ikonografia hurbildik segitzen dutela, eta pixkanaka bada simbolizazione bat esartzen ari dena, beraz eskematitzatzen dituzte pixkat motiboak. Arrosaz mintzatu naiz, poliki bilakatuko da gurutze bat. Eta izanen dira, ilargi batzuk bezala inguruan, gurutze hortan. Enporio honentzat pixkat berdin, ikustu zuen nola zaldia estilizatzen den, nola goitiko Victoria ere bilakatzen da zorzio baten gisa. Eta Pegasoa ezkerran duzuena, beti influentzia txikitzen dugu, baina batzutan atxeman ditugu lehenda ezberdin batzuk azpian, iberiar karakterrekin idatziak eta ez greziarrez ikusten algunan bezala goitian. Irudi hori interesantea ikusteko poliki keltiar eta iberiar simbolika sartuko dela eta nola hastapenan saiatzen gira egiazki segitzea beraz greziar estandarte hori eta nola askatasun pixka bat hartuko duten poliki artista horiek. Beraz ikusten dugu imitatzen dutela ikonografia, baina ez bakarrik, imitatzen dute baita ere metala, zilarrezko txamponak zilarrez izango dira lekukoek zilarrez egin dituzte, eta baita ere imitatzen dute metrologia. Esan dizuet beraz, greziar originalek egiten zutela 4,8 gramo, imitazionek baita ere egin dituzte 4,8 gramo. Beraz, egiazkin badago nahi bat ezartzea sistema errekonozitu baten barnean, indigenen partez. Orain ikusiko dugu, esan dizunten bezala, beraz, ikustea pixkat nun zehaztarnetik egiten atxematen ditugun txampon horiek, eta nola zirkulatzen duten. Ez dut nahi bakarrik egin tipologia, pixkat aspergarria da, baina interesanta dena ikustea zen diren arkeologiko dinamikak. Hemen, agertzen dizuet, nun atxeman diren, agertzen diren lehenbiziko txamponak, rode imitatzen duten txampon horiek, orduzu errodeko imitazionea, eta ikusten dugu nola bakarrik atxemango dituen Pireunen iparrean. Alta rode Pireunen hegoaldean dago, pentsatzen algin nuke, Iberiar pentsua atxeman ditugula imitazioa horiek, baina ez, bakarrik ipar Pireneoko dinamika bat da, Galiako dinamika bat. Rodearen inguruan ez dugu imitazionerik, roden bertan ez dugu imitazionerik atxeman ikusten duzuen bezala. Egiazki hori denak garatuko da, Languedoc parte ondoan, Mediterraneo parte ondoan, eta Garona ibaiaren inguruan. Interesantea dena, beraz, da ikusten dugu, hasten dela sustatzen gune ekonomiko zabal bat, nun moneta horiek, beraz, txampon horiek erabiliak izango diren. Beraz, eje ekonomiko bat aidaia denik sortzen. Ikusten ditugu baita ere, bat direla zirkulu handiagoak, erakusten dutenak badirela konzentrazioa azkarragoak, eta erakusten dutenak ere aztarnategi horietan txampon asko atxemaneten dituguna. Batzutan 50, batzutan 30, esan edo, alare kopuru azkarrak badira 3. mendean txamponak agertzen diren momentu hortan. Horrek pentsarazten digu, behar bada jadanik lehenbiziko hamarkada horietan nun txamponak agertzen diren, behar bada aztarnategi batzuetan jadanik txamponak erabiltzen dituztela haien kontaktu ekonomiko egunerokoetan, molde batez. Eta hori ez da denetan kasua Galian ero Europan, hori beste ikerketak dira lagunekin egin dutugunak, erakusketeko lehenbiziko txamponak agertzen direna, batzutan ez dira eguneroko ekonomietan baliatuak. Hemen berbada bai, jadenik bada zerbait pixkat konpleajoagoa sortzen ari dena. Justuki beraz, dira bizpairu azternategi, bat da Lacoste, beste bat La Pérouse, dira Dordoña eta Gironde aldeko azternategi batzuk, eta agertzen dira, hor, ikustuzu zer dizuet txampon tipi bat, egiten du nire uñaren erdia, dira 0,20 gramo, ero 0,3 gramo, ez gauza izigarri tipiak, eta esan nahi du, alare bautela ere beharra,
txamponen txapon txipi bat zenuk aitea haien ekonomian, gauza txipien erosteko esan nahi dut. Beraz, drakmak dira txampon lodi batzuk, esan dute 0,8 gramo, horiek txipiagoak dira, 0,3, 0,4 gramo, beraz, ezberdintasun ekonomiko bat ere sortzen nahi da, esan nahi du beharrak ere badirela, hori, gauza bintzat. Ikusi dugu Rode, orain begira dezagun Emporion, bi tipo mota bat ziren, esan dizuet tipo zaharrenak ziren Zaldi horrekin eta Victoria horrekin, aurkituko ditugu Languedok aldean, hor ere Pirinioen iparraldean, eta beste baldetik, beraz, Pegasoa dutenak eskuin aldean, hor, ikusten dugu badutela dinamika ezberdin bat. Iberiar penintsulan atxemanen dira Pegaso imitazio horiek, Katalunian eta Languedok aldean, beraz da, eskuineko mapa, eta oso gutiago Galdia aldean. Txampon horiek dira lehenbizikoak agertzen direnak Iberiar gunean. Eta ez dira agertuko Galian bezala impulso berez baten, esan nahi dut, ez da impulso endogeno bat izanen da impulso exogeno bat. Kanpotik bultzatukoa. Lehenbiziko txampon horiek agertuko dira 3. mende bukaeran, Kristo aurrean, 2. gerla punikoaren dinamika batean. Esan nahi du zerbait gertatzen da, gerla da, eta txampon horiek erabiliak izanen dira seguraski gudarien ero gerla finantzatzeko. Errapostu egiten dute gertakari berezi bati. Ez da behar endogeno bat, ekonomiko behar batzuen sustengatzeko. Kanpotik etorritako bultzakada bat da, eta hor beraz ikusten ditugu egiazki ipar eta hegoaldean artean badirela ezberdintasunak sortzen ari direnak. 2. gerla puniko hori askoz, izigarriko garrantzia badu ulertzeko zertako modalitate ekonomikoak aldatzen diren, 218 eta 201 Kristo aurrean gertatzen da, 2. gerla puniko hori, bakizu Kartago eta Erromaren artean, eta noski, gune guzi horren jatorria eta geroa aldatuko duen gerla bat izanen da. Eta hor erakusten dizkizuet altxor batzuk, atsemanak izan direnak Iberiar penintsulak, lotzen ditugunak gerla horri, 2. gerla puniko horri. Eta badira altxor batzuk egiazki izigarri bereziak direnak, nun aurkitzen dugun zilar, osoz zilarrezkoak dira, bakarrik zilarrezkoak, ez dago urrerik, ez dago brontzerik, bakarrik zilarra, eta askotan atxematen dugu zilarra moztuta, txamponak ere ikusten duzen bezala moztuta dira, agertarazten aldute txamponak ez dutela baliorik txamponak direlakotz, baina bakarrik zilarrezkoak direlakotz, eta haien pisorentzat direlakotz atxikiak, eta altxor horien barnean atxemango ditugu jatorri ezberdinetako txamponak, erromatarrak, helenistikoak, galiarrak, marseiakoak, akitanoak. Eta pentsarazten digute, txampon horiek erakusten dutela justuki ze jatorrizkoak ziren, gerla hortan parte hartu zuten gudari batzuk. Segurazki bazirela mercenario batzuk etortzen zirenak Galiatik, Akitaniatik, gure lurraldetarik, gerla egiteko, diruaren kontra, ero Kartaginoentzat, ero Erromaldekoentzat. Eta beraz altxor horiek garai hortakoak dira, 3. mende bukaerakoak, eta asko esaten digute justuki beraz lehenbiziko txampon horieri buruz. Eta atxematen ditugu gainera, mesetan, dira gorriz erakutsi ditutan altxor horiek, eta mesetan beraz aurkitiko ditugu Akitaniako eta Galiar txampon horiek. Garai hortatik eta gero, 2. mendean eta lehen mendean Kristoa aintzin, ez dugu kasi gehiago atxemanen keltiar eta akitaniar txamponerik eremu hortan. Beraz, gauza askoz, gauza garrantzitsu bat da. Orain pasatiko gera, beraz, gure 2. parterat, saiatu gira pixkat erakustea nola agertzen ziren lehenbiziko txamponak, eta beraz, nola utzi dugu egoera Kristo horreko 3. mende bukaeran. Badira bi dinamika ezberdin agertzen direnak Pirinioen hegoaldean eta Pirinioen iparraldean. Pirinioen hegoaldean, lehenbiziko txamponak agertzen dire justuki momentu hortan, 2. gerla punikoarekin, kanpoko influentziarekin.
Pironen iparraldean, jadanik aspaldiago dinamikak dira, Kristo horreko 3. mende astapenean agertiko dira lehenbiziko txamponak, segurazki haien ekonomia eta haien lehenbiziko hiriak agertzen direlakoz, eta gauzak pixkat komplejoak goak bilakatzen direlakoz, baina endogeneuki. Eta beraz, Kristo horreko 3. mende bukaeran, jadanik txamponen jabetzea aurreratua da Pironen iparraldean. Eta jadanik agertzen dira lehenbiziko txampon etnikoak. Ez nahi du, ez dira gehiago imitazionak izanen, baino, hango populuek, lotuko dute ikonografia berezi bat, haien identitate ero nortasun kulturalari. Eta beraz, utziko dituzte pizkat bazterrik greziar imitazionak. Orain, zer ikusiko dugu, beraz, Kristoaren 2. mendean, ikusiko dugu inflexio puntu bat baldela, tipuak biderkatzen dira, esan ditutan dinamikoen gatik, eta simbolika bat lotua izanen da beraz populu bati, ero podere bati, eta txamponen erabilera baita ere garatzen da. Lekuko tendentziak areagotzen dira baita ere, dinamikak geografikoak, tipologiak eta kronologikoak bereziak agertzen dira, saiatuko dugu pixkat ikusten ze modukoak diren, eta kontekstu politiko ere ezberdina badugu, eta ikusiko dugu zenolakoak diren dinamikak, beraz, Pironen 2 aldetan. Hasiko naiz aurkezten Pirono iparraldean gertatzen diren gauzak, gero joanen gira Pironen hegoalderat, eta gero saiatuko gira bukatzeko aztertzen pixkat Akitandar eremu hori, Basko Akitandar eremu hori, beraz, Pironen 2 aldetan gure ondoan dagoen eremu hori. Piron iparraldeetan, badia txampon batzuk izigarri bereziak direnak, dira txampoi horiek, deitzen ditugunak, gurutzedun txamponak. Eta horiek asko ibiliko dira, hastean ikusten zinuten, barkatu, ez dakit zer egin duten. Eremu hortan, Garona ibaiaren bazterrean. Txampon guzi horiek zilarrezkoak dira, txampon guzi horietan gurutze bat atxemanen dugu, reversoan, eta gurutze hortan beraz bat dira motibo ezberdinak, eta beti hartzen gira ere, irudiak ez direla osoki agertzen, badugu buruaren parte bat, ero gurutzaren parte bat, baina esan du irudia, txampona baino handiagoa da, beraz beti badugu parte bat, eta zaila da jakita egiazki zen nolakoa zen irudi osoa. Ikusten dugu ere, txamponoiek izigarri ezberdinak direla, ikusten duzuen bezala, aurpegiak ezberdinak dira, simboloak ere askoz ezberdinak dira. Eta gainera, tipologia baita ere korapilutxoa da, ez niz bertan txartuko, baina hori zen bakarrik ikus dezazuen, aurpegi batentzat, ukaten aldugula erreberso mota ezberdin asko lotuak direnak. Erreberso mota horiek ikusten gurutza hortan simbolo ezberdinak kokatuak direla eta haien lekua ere ezberdintxo dela. Bueno, liburu bat idatzi dut txampono hori buruz, esaten duten bezala korapilautxeak ziren, eta behar zen saiatu pixkat ordenatzea tipologia zaila hori, eta ikustea komplejitate horren gibelean, zer ziren arkeologiko eta etniko errealitateak. Eta ikusten duzu gainera badirela simbolo ezberdin asko, segurazki guretzat haiek ez dute sendidurik, baina garaiko populazioentzat segurazki baute simbolika bat eta zentzu bat eta logika bat atxemanez, behar bada hasten gira pixkat ikusten ze simbolika auketan atzuten jende horientzat. Hori zen bakarrik erakusteko zenolako gauza komplejua den, tipo asko badira, tipo bakoitzak badu leku ezberdina, baina bueno, nisarteko bertan. Ara nundik ibiliko diren gurutzedun txamponoiek, behaz ukanen dute edapen asko, zabal bat, Rodano ibaietik Atlantikoraino. Garona ibaietik hegoaldean gutxi aurkituko ditugu eta ikusiko duzu beraz Aturri errekaren inguruan kasik ez dugula atxematen. Baina horiek egiazki dira txampon gehienik edatzen diren txamponak gure gunean. Baina horien inguruan, gurutzedun txamponak utzi ditut gibelean txuriz aurkeztuta, izanen dira noski beste txampon ezberdin batzuk, azen inguruan, ez ere ditut zilarrezko horiek, Dordoinan ere beste txampon batzuk izanen dira, eta horre ikusten dugu,
bakoitzak beren nortasuna, populu bakoitzak beren nortasuna finkatzen duela tipo ezberdin baten bitartez. Eta txanpona hortan ere garrantzitsua da, eta tipologia eta simbolo berezi bat ukanez, erakusten dugu ere ezberdinak girela, eta zein diren gure simbolika, gure baloreak, gure indar ekonomikoa. Baina, ikusiz pizkat nundik ibiltzen diren, errezago ere zehazten aditugu nun ibiltzen ziren populu horiek eta zein ziren haien bazterrak. Nahi nuen bakarrik erakutsi txanpon hori, txanpon hori da ikusten duzuen bezala Languedok eremuan aurkitzen zen txanpon bat, ikusten duzuen Languedok nun den dago, Mediterraneo bazter hortan, Od errekaren bazter hortan. Txanpon hori izigarri interesantea da, aurkitzen dira Bezie eta Narbona inguruan, txanpon horiek. Influentzia tipologikoa baute Iberiar aldetik, eta baita ere Marseillaren aldetik. Eta nahazten dituzte influentziak, eta hori da izigarri interesantea txanpon horietan. Sinkretismo bat da, gauza asko nahasiak atxemanen ditugu. Adibidez, leyenda, Anbersoan atxemanen dugun leyenda da Lukotiknos. Lukotiknos hori da Galiar izen bat. Keltoz traduzitzen alda, sagutipi, esan nahi du, keltiarrez. Eta sagutipi izen hori, keltiarrez dena, idatzia da, ikusten duzen bezala, greziar alfabetoarekin. Hori da Anbersoan. Begiratzen bali madugu reversoan, bestaldean, badugu logos eta leton, berriz ere greziarrez idatzita. Leton da, sufijo hori da genitibo plurala, grekoa. Eta logos eta leton da izen bat, populo baten izena, segurazki, keltiar jatorrizkoa. Eta alde berdinean hemen, azpian utzi dutana, iberiar karakterekin idatzia da biurbi. Iberiarrez. Ez nahi du txamponen berdinaren gainean badugu galiarra, keltiar hizkuntza, gregoa, hizkuntza ere, eta genitiboa badugu, eta iberiarra. Ez nahi du hori dena nahasita aurkituko dugu txampon berdinarei buruz. Sinkretismo bat aski nabarmena, eta hortako esaten nuena ere astapen, aizutalegi mintzaldia, gauzak ez dira eksklusiboki begiratu behar, jende horiek nahasten dira, eta baituzte kultural harreman ezberdinetan bainatzen dira. Horrek laguntzen digu pixkat Pirinioen hegoaldera joaten, eta beraz, Izpeinak Ziteroreko txamponen begiratzen. Zaritut bakarrik bi irudi, brontzesko bat ezkerrean eta beste eskuinean zilarrezko denario bat. Erakusteko Hispania Ziterior parte hortan, gehienetan tipologia homogeneo bat aurkituko dugula, Kristo horreko 3. mende bukaeratik, Kristo horreko lehen menderaino, azken txamponak segurazki Kristo horreko lehen mende astapenean joak dira, baina ukanen dugu tipologia aski homogeneo bat, gizon buru bat, bizarraikin oro bizar gabe, eta beste aldean zaldun bat, arma ezberdinekin erakusiko dugun bezala. Ez nahi du, ikusi dugu hastion bat zirela kultur eta populu ezberdin batzuk, beraz naiz eta gune hortan kultur ezberdinak izan, iberoak, zeltiberoak, baskoiak, gune guzi hortan ukanen dugu homogeneitate tipologiko bat. Aski interesantea dena, noski segurazki erromak bultzatuta, homogenizazio hori. Naiz eta beti badagoen leyenda bat, iberiar karakterez idatzita, simple egiteko, eta hor izanen da, etnonimoa hor agertua izanen da. Txampon guzi horiek, izarrak utzi ditut erakusteko nun joak ziren txampon guzi horiek, txampon guzi horiek ukanen dute garrantzi eta kronologia ezberdin bat, nun bagoazen gehiago mendebalderuntz, nun geroago agertiko dira txampenak, eta utzi dut hemen marra bat horizkoa, erakutsiz hortik mendebalderat, iberiar txamponik ez dugula ukanen, eta gune hortan txamponetik kanpoko ekonomiak dira. Horrendik txamponak ez dira joak izanen eremu horren mendebaldeetan.
zeka asko, badira lokalizatuak ez direnak, ez dakigu bereziki nun joak ziren, bueno, baskonesekin eta pixkat gauza berdinetan dago, ez dakigu zehazki nun joak giren, baina kasu askotan, hola da ez dakigu zehazki nun akuñatuak ziren txampon horiek. Askok brontzezko txamponak dituzte akuñatiko eta 21 zeka izanen dira hemen agertzen direnak, izarrurtinak, zilarra akuñatuko dutenak. Hala, bez gauza izigarri simple bat, eta nahi dut bakarrik 4 adibide presentatu, ikusteko nola eta zein diren haien dinamika geografikoak. Erakutsiko ditut hemen, beraz, txampon garrantzitsu batzuk Iberiar aldean, dira untikezken lehenda duten txamponak, segurazki Emporionen joak dira, baino dragmak eta geroago, bigarren eta lehen mendean Kristoa aintzin, eta hor da eskuineko mapa. Ikusten dugu beraz, untikezkeneko Iberiar txamponak, asko aurkitzen dira, pentsatzen dugun bezala eta logiko den bezala, Emporionen, eta Emporion inguruan, baina ikusten dugu ere, badoarzila iparruntz, Languedok aldean, eta igotzen dira Toulouse artio, Toulouse da beraz mendebalde gogoran duzuen puntu hori, eta horretzen zizten lehenbiziko Emporioneko txamponak 5. eta 4. mendean aurkitzen ziren Languedok eremu hortan, beraz kasik 5 mende geroago berriz aurkitiko ditugu beraz gune hortan Languedok inguruan. Esan nahi du ere mendeen zehar badela influentzia azkar bat Iberialdetik eta ere Emporion aldetik eremu hortan. 500 urtez iraunen duela. Eta hori ere erakusteko Pireonen bialdeko harremanak ere azkarrak direla. Beste mapa bat, azpian ezkerrean, erakusteko iltirkezken eko txamponak, beraz, nola zirkulatzen duten. Iltirkezken, beraz, gira Kataluniaren barnekaldean. Aurkitzen ditugu, beraz, txampon horiek Katalunian, Solsona inguruan, adibidez, baina ikusten dugu ere, asko atxamanen ditugula Pireoen iparraldean. Ezkerreko mapan, eskuineko mapan untikezkeneko txamponak segurazki pasten ziren Mediterraneo bazterretik, hor, iltirkezkeneko txamponak ez dira pasten Mediterraneo bazterretik, segurazki pasten dira Pireoen lepo batzutatik. Pireonak zeharkatzen dituzte Toulousera joateko goiti. Beraz, esateko ere txamponak garrantzitsuak izaiten aldirela erakusteko zein ziren garaian hartuak ziren bideiak Pireonan zehar eta erakusteko ere Pireoak ez direla bat ere frontera bat. Eta erresten dituztela baita ere harremanak bien artean. Baina txamponak garrantzitsuak dira justuki jakiteko nondik pasatzen altziren garaieko jendeak. Beraz hori untikezken, iltirkezken, hor Katalunian gira, guai pixkat hurbiltzen gira mendebalderuntz, agertuko dut hemen Bolskanen txamponak dira txamponak ugari atxemanen ditugunak eremu guzti hortan. Ikusten dugu beraz eskuineko mapan nola agertzen diren. Ikusten duzen marrazten dutela eje bat, Bolskan da Huesca, beraz Huesca eta Tarragona artean. Eta eje hori da, erromatar karretera justuki. Oiasotik, Tarragonara joaten dela, beraz, Huescatik pasatuz. Eta ikusten dugu justuki bide horren inguruan atxematen direla. Eta baita ere, Ipar Pireneoetan ere aurkituko ditugu, baino segurazki beste bide bat hartzen dute iltirkezkenen ezberdin bat Pireneoen zehar. Ezkerrean, beitian, horiek dira, beraz, Baskunez, beraz, segurazki Nafarro erdialde parteko txampon horiek, Baskunez izenairekin. Baskunez justuki baskoi eremu hortan ibiltzen dira, baina ikusten ditugu ere nola aurkitiko ditugu, orain beste eremu batean, Ipar Euskal Herrian, ero Biarno eremu hortan, eta hor ere beste bideo bat hartzen dute Pireneoen zehar. Beraz, hor ere, txamponen zirkulazioak garrantzitsuak dira, ikustereko ere zein diren marrazten diren eremuak eta kulturalki asko esaten aldikutenak baita ere horri buruz. Hemen esateko ere baskoi eremu zabalean ez direla bakarrik baskonez,
txamponak, baina baitugula zeka ezberdin asko. Batzuk pentsatzen dugun badakigula nun kokatzen alditugun, baskoien txampon horiek, baina beste zeka askorentzat oraindikan ez dakigu, esan dutan bezala, nun egiazki kokatzen aldiren. Beraz, baskoien txampoi ezberdin mota batzuk hemen agertzen dizkizuet, arsaos, tirsos, jaka, gira baskon, ero baskoi eremu bazterretan, beraz, ezberdintasun asko. Eta ikusten duzuen bezala, zaldiak beti baute simbologia berezi bat, baina alare ikusten ditugu badirela ezberdintasunak. Batzutan, zaldietan, zaldunak badituzte, beraz, arma barkatu ezberdinak, batzutan lantza batzuk atxeman ditugu, beste batzutan, zaldunak ezpata bat, ukanen du bere eskuan, beste batzutan igitaia, edo beste batzutan palma bat, gero badira beste tresna batzuk ere, bipeneak, baina, horiek dira lau arma ero atributo ezberdinak, eta nahi nuen entsegu bat egin ikusteko, arma horiek lotzen altziren eremu berezi bati. Berezitasun geografikoak, ero etniko batzuk agertzen altziren arma baten hautatzearen bitartez. Beraz, hemen errepresentatu dut, adibidez, nun aurkitzen diren palma bat agertzen duten zaldunek, eta palma agertzen duten zaldunek ikusten ditugu gehiago atxemanen ditugula edo Katalunia aldean, ero Ebro errekaren bazterrean, orain begiratzen bari maitugu ze zaldunek baituzten lantza bat, ikusten dugu hor ez ditugula gehiago aurkitzen Katalunia aldean, baino gehiago barnek aldean Ebro inguru handi baten parte hortan. Eta horren begirateko ditugu ezpata duten txamponak, eta ezpata duten txamponak hor egiazki ikusten dugu, dela dinamika bat, argiki lotzen alduguna Baskoi eremurat, ero Nafarro alde zabal baterat. Egiazki hor simbolo bat lotzen aldela segurazki kulturalki gune berezi bateri, eta gauza berdin bat ikusten ahalko dugu igitaia duten txamponaren bitartez, hor ere bakarrik atxemango ditugu, beraz, Nafarro eremu zabal batean. Gauza horiek jadanik ikusek izan dira, baina hor kartografikoki horrela azaltzea ustot ezberdinki gauzak agertzen dituztela. Eta lau mapa horiek zartzen bai maitugu bata bestearen ondoan, argiki ikusten dugu, simbolo baten hautatzea, ero beste simbolo baten hautatzea, baduela zentzu bat, geografikoki, baina segurazki ere kulturalki eta berbada ere etnikoki. Hor ikusi dugu reversoa, orain behar dezagun ere aurpegien aldetik, ikusi dugu hastean bat zirela txampon batzuk bautenak bizar bat, beste batzuen bizarrik ez dute, gizon buruak dira, eta hor begira dezagun, segun bizarra, segun ez bizarra, dinamika geografiko ezberdin batzuk azaltzen diren. Ikusten dugu, beraz, bizar gabeko aurpegiak aurkitzen ditugu, beraz, gorriz dentsitateak dira, noski, ez dut esan, baina argiki agertzen da. Bizar gabeko txamponak eremu zabal baten aurkitiko ditugu, Katalunia, Mediterraneo eta barnekalde, Ebro barnekalde gune baten artean. Baina bakarrik hartzen bari maitugu bizardun buruak, hor ikusten dugu egiazki ekialdeko eremu hori uzten dugula, eta bakarrik mendebalde parte hortan, barnekalde hortan atxemanen ditugula. Hor ere, zentzu simboliko eta kultural bat behar bada azaltzen alda horren gibelean. Ikusi dugu zepazten den iparraldean, pixka bat izigarri fite zepazten den hegoaldean, orain begira dezagun Akitano aldean ze gertatzen den. Zertako interesantea da, beraz, Akitanoen ikertzea, zeta jadanik garaiean erromatar eta greziar autoreek
gauza interesanteak esaten dizkigute akitaniar horieri buruz. Eta ara, adibidez, zer esaten digun Estrabon autore grekoak. Horrai da, deskribitzen Galia, beraz, iparraldeko partea. Eta beraz, deskribitzen du nola partekatzen den Galia, hiru partez, eta esaten du, beraz, jarraian, Zeltika transalpinoa dago, batzuek hiru populutuan banatzen dute akitaniarrak, belgiarrak eta zeltak. Esan du, dea zertzen ditu akitaniarrak aparte. Eta ara zer esaten duen akitanioi buruz, esaten du, akitanoek erabat bereziak dirudite, ez bakarrik hizkuntzarengatik, beraz esan du, hizkuntzaldetik ezberdinak direla, baina baita ere haien itxura fisikoagatik, Iberiaren antzekoagoak baitira galiarrak baino. Esan du, ara, ezberdintzen ditu kulturalki, linguistikoki eta segurazki ere fisiko aldetik. Kesarrek ere gauza pixkat antzekoa esango dugu, eta orain da galdera ados hori izaten digute tekstuek, bakigu tekstuek ez dizkigutela gauza asko esaiten, orain berda ikusi zer esaten diguten, arkeologiko datuak eta zer ikusten aldugun txamponen bitartez. Beraz, begirateko ditugu, bi tipo garrantzitsu zirkulatzen duten direnak, beraz, Pirineo iparretan. Lehenbizikoa soteaten txamponak, sotiatak dira populu bat gaurko Gers departamentu inguruan direnak, Gers departamentoa da justukin nun zare dutan borobil gorri hori. Eta txamponuek aski ederrak dira, ikuste duzu ze zaldi estilizatu bat agertzen duten behitiko partean, iduru arma bat batzutan. Eta askotan ikusi dugu hori Pegaso bat estilizatua bezala, zaldia eta ikustu zuen baden iruki bat gainean, eta hori askotan interpretatua izan zen Pegaso baten egala bezala. Bada ikertzaile bat, deitzen dena Laurent Calgarin, saiatu da pixkat ikertzea simbolo horren jatorria. Eta zer ikusi du, erreski egiten ginuela txamponoien genealogia bat. Eta hori interesante da, eta egiazki ikusten dugu estilizazio azkar horrat iristeko, baina lehenago bazilela beste txamponak, eta egiazki genealogia bat egiten altzela haien txampon horiena. Ara idibez hemen, egala, beraz, pixkat ezberdina dago. Ikusten dugu ere goitiko partean ez direla bakarrik kakotxak eta puntuak, baina berbada baginola aurpegi bat, begiak eta aurpegi bat destrukturatzen ari zela, da aurpegiko elementuak bakarrik geometriko figurak dira eta hori denak beraz aldatzen ari dira azkenean gauza izikari abstrakto bat emateko. Baina begira dezagun beraz, egala beraz elementu hori, eta egala beraz oraindik balimagoaz gibelerat aldatzen da, eta genealogia astapenerat joaten balimagira, ohartzen gira beraz, egala etzela, baina egiazki zela txori bat, zaldiaren gainan, eta txori hori dutela poliki estilizatu, eta ez da Pegaso bat, zaldi bat, eta zaldiaren gainan txori bat. Begira dezagun orain, nun ibiltzen diren soteaten txampon horiek, beraz, soteaten txamponak dira gorrizko puntu horiek, zertako zehazten dituguz eta akitandar eremu horren bihotzean dira. Eta ikusten dugu, beraz, puntu gorri horiek, ibiliko direla bi eremu batzuen artean, kurutzedun txamponak dira puntu urdin horiek garonaren inguruan, eta haien erdian aurkituko ditugu, soteaten txamponak. Beraz, soteaten txampon horiek dira erdiz keltiar influentzia baten artean, eta berbada idekiak beste influentzia tipo bati, nun akitandar rasgoak oraindikan adieraztasun gehiago baduten. Baina eremu hortan ibiltzen dira. Eta orain begira dezagun beste tipo bat, dira protuberentzia duten tipoak, beraz, ezker azpian atxeman dituzuen txampon horiek, ikusiko dugu beraz eremu txuri hortan, nola ez ditugun batera aurkitzen kurutzedun txamponak, eta hor egiazki idurikatzen dute badela nortasun bat oraindikan azkarragoa,
Eta ikusten ditugula ze tipo diren, beraz hori dira Akitaniako txamponak protuberentziarekin, ikusten dugu egiazki singularitate, berezitasun numismatiko bat direla. Beste txampon guziek, bazuten ikonografia bat, baita ere izigarri estilizatua, baina hemen goazilarik egiazki Akitania hegoalderuntz, atxematen ez dugu txampon horiek egiazki izigarri bereziak direnak, anikonikoak, irudirik gabe, bakarrik protuberentzia horrekin. Beraz, egiazki gauza bat izigarri berezia Europarren eskalan. Nortasun berezi bat adierazten dutena dudarik gabe. Eta txampon horiek, gainera ikusten dugun bezala, puntu txuri horiek dira, kasik bakarrik atsemanen dira eremu hortan. Beraz, nahi du, Aturri eta Pirineo Hego eremu hortan. Eta eremu horren bertan, beraz, borobil txuri horren bertan, kasik ez dira etortzen kanpoko txamponak ere. Beraz, elementu guziek, pentsara ezten digute egiazki gune hori berezia dela kulturalki, beste influentzieri pixka bat hermetikoagoa. Ez du esan hermetikoa, baina pixkat hermetikoagoa, nun bien arteko eremua, Soltiaten eremua, gehiago idekia da Akitaniar, Ego Akitaniar influentzieri eta baita ere Keltiar iparraldeko influentzieri. Gauzak pixkat nahazten dira gehiago hegoaldeko eremu hortan baino. Zaila zen, ikustea, txampon horien bertan bazela ere tipologia bat. Esan nahi du, ez zela bakarrik protuberentziak, baina bazirela ere tipo ezberdinak. Esan nahi du, zentzu bat bazutela, protuberentzia horiek ere garaiko populuentzat. Eta hori berriz ere Logan Kalgagenen lanak dira, eta beraz, ikusi du beraz, horiek denak partekatu ditu tipo ezberdin batzuetan, eta saiatu da karten egitea tipo guzi horien arabera, eta hartu da, adibidez, pomagez tipoa, beraz, goitikoa, beraz, eremu berezi baten ibiltzen zela, erdiko tipoa, beraz, berriko tipoa baitu marra batzuk, beraz, pixkat ezberdina da, behar da ikusi ezberdinak direla, ez da erresa, baina egiazki beste eremu batean ibiltzen dira, gaurko biharnoko gune hortan, eta badugu beste tipo bat, Y tipoa, hori egiazki beste leku batean aurkituko duguna, Ipar Euskal Herri artean eta Nafarro artean, Pirinioen bi aldetan. Beraz, tipologia hori zehaztuz, egiazki hor ikusten dugu behatzarekin ukitzen handugula gune hortako berizetasun kulturala, eta horretzen gira, beraz, bazirela populu ezberdin asko, autorek, greko-latinoek zitatzen zituztenak, baina holako fuenteak erabiliz, txamponak adibidez, errezago pixkat begiratzen aldo ditugu nuntziren berizitasunak, eta behar bada zein ziren populuien egiazko eremuak, egiazko dinamikak, arazen enon esan. Beraz, zer erakusten digute karta horiek, alde batetik, beraz egiazki, Akitandar singularitate azkarrena, ez dela bakarrik Garronaren hegoaldean, baina behar bada gehiena dela Aturriaren hegoaldean, eta Garrona eta Aturriaren inguru hortan behar bada badugula gune bat nahasia, influentziak nahazten dituenak, Keltiar eta Basko Akitaniar influentziak gehiago nahazten dituenak. Eta begiratzen bali maitugu beste arkeologiko iturri batzuk, ohartzen gira ere azpimarratzen dutela, Akitandar berezitasun hori, Baskoi Akitandar berezitasun hori, hemen da mapa bat egin ginuena beste hiruko lankideekin, duela 2018 zen, duela 5 urte, eta zen erakusteko hori da zeramika, beraz, zeramika nola egina zen eremu hortan. Alde batetik urdinez zeramika torneatuak, tornearekin itzuliak, eta txuriz eskuz egindako zeramikak. Eta hori beraz, duela aspaldiko jadanik emaitzak dira, dakizkigun gauzak, baina azpimarratzen dutena da, Aturri hegoaldean eta hegoaldeko Euskal Herri iparraldean, Gipuzkoa, Bizkaia eta Ipar Nafarroa alde hortan, atsemanen ditugu kasik bakarrik eskuz egineko zeramikak, 190, eta garai berdin hortan,
Garruna inguruan eta Ebro inguruan, hor, ez ditugu proporzioneak, baina dinamika pixkat berdina ditugu. Ukanen ditugu, ara berdin hortan, zeramika torneatuak gehiengoak. Beraz, egiazki, dinamika ezberdinak, Baskoiak itandar eremu hori eta Garunako alde eta Ebro aldeko eremuien artean. Eta bien artean, beraz, Gers inguruko alde hortan, Garona eta Aturriaren erdian, gauzak pixkat nahasiagoak dira, hau atxematen ditugu baita eskuzeginekoak eta baita torneaduko zeramikak. Eta beraz, eskuineko mapan, hor, jauzi bat egiten dugu denboran, gira erromatar denbora garai astapenean, Kristo ondoko beraz lehen eta bigarren mendean, jadanik imperioan gira, ikusiko dugu beraz eremu hortan segitzen dola dinamika horrek eta segitzen dituztela zeramika, eskuzegineko zeramikak majoritarioki ibiltzen gune hortan. Singularitatea alare ikusten da ere hemen zeramika aldetik, eta beraz hor erakusten dizuet beste gauza bat oroz ezberdina, berez azpimarratzeko Basko akitan singularitate hori, bereztasun hori dira fibulak, beraz brotxeak, orratzak, Kristo aurreko 6 eta 5. mendean aurkitzen direnak, Galiako hegoaldean eta Iberiar penintsularen iparraldean, eta hor dira ikertzaile baten lanak, Thibaut Constantin deitzen dena, erakusten duena, beraz, fibula horiek, orratz horiek, deitzen direnak Nafaro akitandarrak, atxematen ditugula, beraz, da, berdez agertzen den eremu zabal hori, aurkitzen ditugula baita iparraldean eta baita hegoaldean, eta marrazten dutela, beraz, eremu bat koherentea Pirinioen bi aldetan. Beraz, hori da, gure garaiaren aintzin. Hor gira Kristo aurreko 6. eta 5. mendean, eta ni mintzatu naiz horren arte, beraz, 3, 2 eta lehen menderi buruz. Beraz, badago dinamika bat lehen, eta badago baita ere dinamika bat gero, erromatar garaian, azpimarratzen duna, beraz, gune horren berezitasuna, baina alare, beti bezala ez da gauza bat esklusiboa, baina erakusten dituena, beraz, ere nahastaz, influentzia idekiak, kontaktuak, nahasketak. Eta azken mapa ziren justuki erakusteko Joakin Gorrotxatigiren lanak, hor dira erromatar garaieko inskripzioneak, idazkerak, ezkerrean antroponimoak, eta beraz eskuinean teonimoak, antroponimoak beraz gizonen izenak, eta teonimoak jainkoen izenak, horiek dira askotan beraz arrokaren gainan idatziak diren inskripzione batzuk, eta beraz Akitano eta Baskoen antroponimoak azpimarratzen du, aurkitzen diren ala ere, iparrean eta baita ere Pirinioen hegoaldean, Ebro Kuenkaraino. Ara, beraz, bukatzeko ikusiko pixkat Pirinioen bi aldetan zer ikusten aldugun harremani buruz, harreman asimetrikoak diren, influentziak bi aldetan berdinak diren ez, eta hori izanengo da nire azken partea eta pixkat bestek baino laburragoa izanen da. Beraz, ideia da justuki, beraz, ikusteko frontera bat ez markatzen duten Pirinioak, jadanik hasi gira ikusten ez zerera egiazki kasua. Eta nahi nuen mapa hori erakutsi, mapa hori da nun atsemanak izan diren urrezko txamponak 3. eta lehen garren mendean Kristo aintzin. Beraz, hartzen duen bali madugu Europa mendebalde guzia eta ikusiz nun atsemanak diren urrezko txamponak garai hortan, holako dentsitate bat agertzen da. Eta zer ikusten dugu, beraz, urrezko txamponak bakarrik atsematen direla kontinental gune batean, Garunaren iparraldean. Eta Garunaren hegoaldean, ez da sekulan, kasik sekulan bat izango da, atsemana Orlandes inguruetan, baina bakarrik hori, ez dago sekulan urrezko txamponik atsemanak direnak. Ez nahi du, Garuna eta Pirineo gune horrek kulturalki limite bat, frontera bat markatzen duela kulturalki
urrezko txamponen edadurari buruz. Noski, ideia zen galde egitea, horrek berba zehazten du, berba da gune horietan ez dagoela urrik, urrezko meategirik, eta hortako berba da nahiago izan dutela zilarra baliatu. Baina begiratzen bali matugun nuna aurkitzen diren urrezko meategiak, badakigu Iberiar Penintsula iparraldean badirela asko, eta ere Euskal iparraldean, Kanbo itsasunaldean badirela ere urrezko meategiak, eta urrea bazuten, urrezko meategiak lantzen zituzten, baina urrezko txamponik ez zuten egiten. Segurazki, komertzio eta beste esplikazionak berdira atxeman, baina urrea ero zilarra hautatzeak badu simbolika kultural azkar bat. Ez da esplikatzen bakarrik arrazoin pragmatikoen gatik. Beste elementu batek erakusten digu ere frontera hori, Garronak eta Pirinioak markatzen dutena da, Europan atxemanak izan diren berinezko besokoak. Keltiarrek, Europar keltiarraren ekoizpen garantzitsua dira justuki berinezko besokoak. Aztarnatik askotan atxematen dira, eta ikusten duzuen bezala, beraz egiazki marrazten dute keltiar kontinental eremu kultural hori. Eta justuki hor ere ikusten dugu besoko horiek, berinezkoak, ez ditugula batera atxemanen Garronaren hegoaldean, bakarrik badago bat, eta uste dut hemen dela, San Telmo Museon uste dut, ni seguro, eta Basagainen atxamana izan dena, uste dut Xavier Peñalberen induzketetan, eta uste dela, beraz, bakarra atxemana izan dena, eremu hortan naturaren hegoaldean, eta uste dut hemen dela, iguritzen zait ikusutara, ez dakit. Beraz, bakarra. Beraz, horre limite kultural hori argik ikusten da, ez du esan nahi, ez direla izanen kontaktuak, ez dugula atxemanen gauzaren bat, baina, gauza batzuk agertzen dira aski argiki. Hemen beste mapa bat nahi duzuen erakutsi, altxorreri buruz, eta hor ikusten duzue, beraz, ze metalezkoak diren, altxorretan diren txamponak. Hoi dira, proporzioneko grafikoak, eta ikusten bali maituzu bakarrik kolore bat, txuria, ero bakarrik horia, ero bakarrik berdea, esan edo, eunak direla zilarrezkoak, ero urrezkoak, ero brontzezkoak. Ez dakit ja argien izan esaten duten egin. Baina mapa horrek erakusten dugu, beraz, hor aurkitzen diren altxorrak, denak metal batezkoak direla, ero zilarrezkoak, eremu zabal hortan, eta urrezko txamponak dituzten altxorrak bakarrik iparraldean atxematen direla, beraz, Garronaren iparraldean. Brontzezko beste altxor batzuk atxemanen dira, noiztenka, eta bada puntu bat ikusten dugu hor diagrama bat delaz, eta badu zilar pixkat eta brontze pixkat, baina dira gutitan aurkitzen ditugu metalak nahastutak. Egiazki horrek erakusten digu, eremu zabal hortan, monometalismo bat badugula zilarraren inguruan. Eta egiazki zilarra dela ekonomiko erreferentzia eta ez urrea, esan dutan bezala ere lehengo partean. Segitzen dugu txamponekin, eta hor zen ideia ikustea zein zen keltiar txampon guzien edadera eremu hortan. Beraz hor hartu ditut keltiar txampon guziak ikusteko nola zabaltzen ziren. Eta ara nun zabaltzen diren. Eta hor ikusten dugu ere keltiar txamponak, pixkat besokoak, berinezko besokoak bezala, ez direla kasik atxematen Garronaren hegoaldean, eta baita Aturriaren hegoaldean, eta Pirinio hegoaldean. Keltiar txamponak hor gelditzen dira. Zorritzen zizte, esan dut, bazirela altxor batzuk, bigarren gerla punikoan atxemanak izan zirenak keltiar eta kitana txamponekin. Hori da, momentu bat, eta momentu hortik kanpo, ez da kasik gehiago atxemanen keltiar txamponik eremu zabal hortan. Hor ere, badago zerbait gertatzen dela eremu hortan, frontera kultural baten gisa marrazten duena. Gauza zen, galde egitea, ados, hori da keltiarren arabera, keltiar txamponen arabera, zer ikusten aldugu Iberiar txamponen arabera. Jadanik ikusi dugu, eta erakutsi duzuen nondik pasatzen ziren, untik esken, hiltirk esken, bolskan, baskunesen txamponak, eta horretzen zizte.
Pireneoen iparraldean pasten ziren. Eta noski, beraz, hor dituzue, iberiar txamponen edapenak, nun atxemanetan ditugun, eta zer ikusten dugu, beste egi bat osoki ezberdina, nun keltiar txamponak ez ziren pasatzen, iberiar txamponak erreski pastiko dira iparralderuntz, eta egiazki erakusten digute, badirela harreman finkoak, harreman azkarrak Pireneoen bi aldetan. Badira puntu beltzak, beste aldetik badira puntu gorriak. Puntu beltzak ziren erakusteko nundik pasatzen ziren ekialdean akuñatuak ziren txamponak, ikusten du asko pasatzen direla Mediterraneo aldetik, Zerdainako mendi pasabideetik, eta gorriz dira, beraz, eremuaren mendebaldeko txamponak, eta hor ikusten dugu, beraz, beste bide batzuk hartzen dituztela, hori deia erakutsi nuen beste mapekin. Beraz, egiazki ikusten dugu iparralde eremu hortan, Akitaniaren beraz hegoaldean, Galiaren hegoaldean, badila egiazki idikitasun handi bat, beraz, peninsulari buruz eta hegoaldean gertatzen diren dinamika ekonomikoari buruz. Hori argiki agertzen da ere, eta hemen adibidez, Biarneseko eremu batean, imitatiko dituzte jakako txamponak. Hor aurkitzen dira, Aponzeko eremu batean, beraz, gauzak hor ikusten dugu egiazki bat direla lotura azkarrak. Eta zentsu beraz berezi bat hartzen dute datu horiek, horretzen bali magira, adidez Cesarrek esaten digula, Starbonek esaten digula, beraz hurbilagoa direla populazio horiek hegoaldeko dinamikeri buruz, eta Cesarrek ere esaten digu, beraz Akitandarrak inbadituko dituelarik, hegoaldeko populazionek etorriko direla, haien laguntzera, Iberiar aldeko populazionek etorriko direla, eta hori ikusten dugu egiazki lotura azkarrak bazituztela Pireneoen bi aldetan. Naiz eta frontera idurizko hori agertu, baina ikusten dugu egiazki bakarrik alegia dela, eta harreman azkarrak bazituztela bi aldetan. Eta horrekin bukatuko dut nire hitzaldia, erakutsiz Pireneoak ez direla barrera bat, baina alare badugula egune hortan nortasun berezi bat, baina berriz errepikatu nortasun hori ez dela esklusiboki ikusi behar, naiz eta gauza bat iazki idekia eta komponente ezberdinekin eta influentzia guzti horiek haien garrantzia badutela eremu hortan. Eskertzen dizuet. Bai, txundigarria, hitzaldia biziki ongi ilustratua zen hainbertze mapakin eta txamponekin, eta noski azalpenak haunitz lagundu ditu, eta nik uste argigarria izan dela, baina seguraski badira galdera bat edo ekarpenen bat edo zerbait ikusleen edo entzuleen partetik, orain duzu aukera, nahi bali moduzu zerbait galdetu. Baduzue mikroa. Ez sarekoek. Ederki, oso nahi izan da, hitzaldia. Gero, txamponen izenak nor jartzen ditu edo nondik datozte? Bai, hor adierazi dituzu izen asko eta izen horiek nondik datozte? Barkatu, entzun didazue, bai, baina behar bada bideoan ez.
Pirineo hegoaldeko txanponetan askotan izenak txanponen gainean idatziak dira, beraz erresagoa da izena emaitea. Zailagoa da noski iparraldeko txamponei buruz, eta hor, noski ez dakigun nok akuñatu zituen txampon horiek, eta askotan erabiltzen dira simboloak edo irudiak deitzeko, txampon horien deitzeko. Eta batzutan badira, deiera batzuk zirenak bat ere zuzenak. Baina behar da atxeman beti bezala izen bat, txampon horien deitzeko, eta askotan dira 19. mendean, edo 20. mendean atxemanak izan ziren izen batzuk, txampon horien deskribitzeko, eta holako tradizione batzutan ere segitzen dugu, baina tradizione horiek batzutan behar dira jakin uzten, eta beste izen pixkat neutralagoa batzuen hautatzen. Adibidez, horretzen naiz duela gutxi, bazien txampon batzuk deitzen zirenak, kurutzedun txampona batzuk, tipo bat, deitzen zuten tipo negroidoa. Eta izen hori entzunez, horretzen zira egiazki dela beste garai bat, eta ni nintzen bat ere satifo zen izen horrekin, eta beraz izena aldatu nion gauza objektiboago batentzat, bazen ere tipo bat deitzen zena tipo kubista, eta pentsarazten zuen Picasso hori, ikusti duzu ze simbologia eta ze eskematizazioak aurkitzen aldiren txampon horien bitartean, ez? Eta behar da ere pentsatu, beraz, pintoretaz erabili gira, beraz, izen horiek emaiteko, baina pintorek ere haien inspirazio iturria aurkitu dute txampon horien bitartean. Eta adibidez, André Breton, surrealista, ere Picassok, ezagutzen zituzten txampon horiek, eta nola luzaz txampon horiek pixkat goititik begiratuak izan ziren greziar txamponen ondoan, greziar txamponak ederrak, ongi figuratuak, eta hori keltiar artea pixkat goititik begiratua izan zen, 20. mende erdialdean justuki artista horiek begiratzen zuten interes handiarekin ikusteko ze artistiko askatasuna bazuten keltiar artista horiek. Eta hala. Kontzeptu batzuei buruzko galdera, esker mila hitzaldiagatik. Bai hizkuntzalaritzan, bai arkeologian eta orain numismatikan ematen du ere bai, akitaniar kontzeptua eta baskoi kontzeptua, bi gauza desberdin dira, naiz eta askotan erabiltzen den akitaniar baskoia edo baskoi akitaniar, ez? Ze puntura hartio izen horiek eremu jakin bati egokitzen zaizkio konbentzioagatik edo eta erromatarrek beraien testuetan horrelaxe desberdindu zutelako. Eta ze puntura hartio, zuk hemen aipatu dituzun garai bateko jarraikortasun hori eztabaidan jar lezakete. Kontutan izanik beti horrelako kontzeptuak konbentzioak izaten direla, ez? Unai jakin batetik aitzina erabiltzen direnak. Erromatarren eraginez? Zaila, ni kontzeptu hori erabiltzen dut, ez da bat eren kontzeptua, Joakin Gorrotxategiren lanetan sustengatuz eta adibidez, ni bakarrik esaten dut zer ikusten dutan txamponen bitartez. Eta txamponen bitartez ikusten dutana erakutsi dut. Esan nahi du, berezitasunak baitugu akitandar aldetik, esan nahi du, egiazki, Galia hegoalde hortan, Aturri eta Garrona eta Pirineo eremu hortan, eta gero baskoi eremuan badira berezitasunak, baina pixkat ezberdinak direnak ere, baina jende guzti horiek elkarrenkin harremanak dituzte, eta epigrafia aldetik, linguistika aldetik, harreman tinkoak badira, bi alde horietan. Baina akitandar konzeptua da, gehiago, Pirineo iparraldeko konzeptu bat, hori errazen duzun bezala, da greziar tekstuek ere haien eta erromataren tekstuek haien pisoa gautela konzeptu hortan. Baina numismatika aldetik, gauzak ezberdinak ikusten dira. Gauza ezberdinak ikusten dira ere, zer eta geopolitiko egoera ez da berdina Pirene iparraldean eta Pirenen hegoaldetan. Nun bigarren Kristo horreko lehen eta bigarren mendean Kristo horrean jadanik erromatar provintzian den hegoaldea, iparraldea oraindik ez. Beraz,
geopolitikoki ere gauzak badira aztertzeko. Maiten? Bai, nik uste hor aipatu duzula faktore bat oso garrantzitsua dena, eta behar bada eneko zure hitzaldian hasierako txanpon horietan argi gelditu dena da, greziarrek batez ere Enporionetik eta zuten eragin hori, eta kasu honetan Erromak berak edukiko duen eragina, ez? Eta beraz, eremu guzti hau, Pirinear inguru hau dena, bai iparralde zein hegoaldek, erritmo ezberdinak emango dituztela, Erromarekin dituzten kontaktuetan, garai ezberdinetan eta gertakari ezberdinetan izango direla kontaktu horiek, eta noski, kanpo baldintza hori ere, horrek baldintzatuko dituela ere, barneko zenbait elementu sozial eta kultural eta barrez. Bertzetik, bai, egia da baskoien eremuan, edo hala deitu izan zieten eremu horretan, badirela txamponei dagokienez, ongi aipatu duzun bezala, badituzte ezaugarri konkretu batzuk, ez? Eta linguistikari dagokionez ere, eta epigrafiari dagokionez, Beltranek eta Belazak jada pixka bat estilistikoki ere bai, baina egin zituztela, ez? Nolabait karakterizatu zituztela, edo mugatu, edo behintzat taldekatu. Eta, nabarmena dela, ez? Ebro-Barroko eragin hori, eta zenbait, nik uste, ikerlari gehienek Erromari egozten dioten influentzia gisa edo ikusten dela, ez? Dena den, nahiko genuke arkeologok txamponetan bezain argiki ikusi, aipatzen zenituen, ezaugarri horiek, pixka bat eramaten gaituztenak, solastera beraien kulturaz, beraien behar bada identitateaz, baina funtsean ere politikari lotutako elementuak ere badirelako, ez irudi hori, boterearen irudi hori, eta hor ikusten dena da, mundu konplexu bat, zubi haunitz badituena, baina joera ezberdinak ere bai, nola ikusten den lehen burdinaroaren inguru hortan, badirela joera batzuk, txamponak agertu aurretik, eta gero Erromaren etorrerarekin eta badirela bertze joerak eta beraz, mundu oso konplexua, baina argigarriagoa behintzat txamponak bezalako elementuei begira. Eta gauza ere, kontuten ukan behar duguna da, agertu ditut pixkat Nafarroaren iparraldean atxematen diren akitandar txamponak, baina puntu oso gutxi baditugu, eta datu arkeologikoak eta txamponen aldetik, gauza asko gertatzen dira ikertzaileen esferaren kanpo, eta badakigu gauza asko ateratzen direla, aztarnategiak badirela, baina aztarnategi horietatik gutxi ezagutzen ditugu, eta datu numismatikoak asko esaten aldigute justuki nortasun eta egoera kultural eta arkeologiko hori ere buruz, baina pena den bezala datu horiek ez ditugu ezagutzen. Beraz, hor bakarrik ustot bagin dituela puntu bat, ero bi, Nafarroan, baina jakinez askoz gehiago erakusten dituztenak akitandar txamponen hori zirkulazioa Nafarroaldean. Beraz hori ere egi bat da, pena den bezala bai. Bi galderatxo. Bata, txampona zabaltzen ziren enean herriek txamponak erabiltzen ez zituztenak ezagutu zituztenean. Hasieran agian horien zatez ez ziren txamponak, txamponeko balioa. Hortaz, erabiltzen zituzten bitxiak edo horrelako gauzetarako arkitzen dira horren frogak, balio ematen ziotenak edertasunengatik edo. Eta bigarrena argi dago, gaur gaztelera ziten dugu Karau Cruz, hori Rodatik datorrena.
hori gurutzea eta arpegia mota hortatik dator. Eta aspaldietatik hori nekien. Baina beste motako zaldiarena nunbaiten erabiltzen da espresioa arpegia edo zaldia. Ez dakit, ez dut zautzen. Keltiarra ez dut txekulan atxeman. Eta Cruz, nire ustez ez da kurutzedun txamponetik etortzen, baina... Ez, seguraski erdiaroko garaietakoa da, bueno, eta gurutze ezberdinak aurkitzen dira erdiaroko txamponetan, seguraski. Beraz ez dakit. Zaldieri buruz aski interesante da, eta zaldiak hartzen ditugu, da beste mapa bat maitu dutana erakustea, da ze zaldien errepresentazio ezberdinak badiren Europan zehar, eta Europan zehar egiazki atxemanen dugu zaldia denetan errepresentatu agertzen baitigu ere simbolikoki zaldiak baduela bere garrantzia, aristokraziari lotua, zalduneri lotua, behaz horrek denak badu simbolika azkar bat, Mediterraneo aldetik ere, baina berriz hartzen dute elementu hori eta haien simbolika berezieri, beraz lotzen dute elementu hori. Eta zure lehenbiziko galdera, ustot erreferentzia egiten zinuela lehenbiziko txamponeri ez? Esan edo 5. eta 4. mendeko txamponeri hori da? Adibidez ez? Ze balora ematen zieten. Balore ezberdinak. Adibidez, pentsatzen ari naiz, lehenbiziko txamponoietan, 5. eta 4. mendeko Kristoforreko txamponoietan, batzuk aurkitzen dira nekropolis batzuetan, Emporion inguruetan, nekropolis indigenoetan. Eta nekropolis horietan, aurkitzen dira, beraz, donatibo bezala, batzuk zulatuak, beraz, seguraski adorno gisa ere erabiliak zirenak, baina indigenoen bitartean atxematen dira txamponoiek, atxematen dira ere beste aztarnategi batzuetan, horra ari gira, beraz, indigenoak txamponoek ukan aintzin, baina Mas Castillar de Pontos, Ullastres, dira aztarnategi batzuk Katalunian direnak, eta hor atxematen dira txamponak nahasitak, ere zilarrarekin, zilar partikatuarekin, ikusten dugu haientzat bakarrik dela zilarra, eta pisatzen zutela hori zilarrarentzat, baina ez zutela balorerik txampon bezala. Eta gero, bada beste hipotesia bat, Languedoc eta Proventzia, beraz, Frantzialdean zehaztua izan dena da, behar bada bezirela merkatari batzuk, galiarrak, ero iberiarrak, egiten zituzenak altxortxipi batzuk txamponoiekin, behar bada komerzio egiteko direktuki, beraz, grekoekin, gauzen erosteko, beraz, ez dago errapustu bat, baina errapustu eta erabilera ezberdin asko, baina hori seguro da simbolikaren garrantzia izigarri hor dela, gaur bezala ez, bidai bat egiten dugularik, txamponak ekartzen ditugu, ugari ere txampon batzuk baitugu etxean, behar da 150 urte dituztenak ezakit, amatxiren amatxik, familian atxikek, niri gertatu zaitu lako gozat, beraz, txamponek esan dutan ez du bakarrik balio ekonomikoa, baina badu balio ere simbolika azkarra eta nabarmena bai. Beste galderaren bat? Honen bestez amaitutzat emango dugu gaurkoa. Mila esker aitzen aituzat sarean zaudeten oire bai, eta noski mila esker zuri, eneko, eta mila esker emandako itzaldiangatik eta emandako erantzunengatik ere bai. Mila esker zueri etortzeagatik eta mila esker konbidatzaregatik.